Hamaseigarren mendera garamatza Toti Martínez de Lezearen Sorgin belarra eleberriak. Idazleak Erronkarin, Zaraitzun eta Erron kokatu du gaur aurkeztu duen liburuaren istorioa. Sorgin iza ardatz, fikziozko novela ondu du idazleak. Azaldu duenez, lekua, denbora eta gertakariak benetazkoak dira. Pertsonaia gehienak berriz, asmatua. Historia da, pertsonaiak nik asmatu ditut, ia, batzuk benetazkoa dira ere bai. Eta bazen iez, Sorginen ieza haundi bat. Beti esaten ari gara, Sorginei buruz hitz egiten dudanean, beti Zugarramurdi agertzen da, Zugarramurdi, eta bai, Zugarramurdi gogorra izan zen. Baina 6 pertsonak erre zituzten, eta 5 ezurrak erre zituzten. Baina Zaraitzun eta Erronkarin ia 200 pertsonak hil zituzten. Eta ez dugu esaten ezer, ez dugu hitz egiten, ez dakigu. Benetazkoa izan zen. Eta inkizidoreak ez ziren Eleizako inkizidoreak, la Supremako inkizidoreak, baita epail zibilak. Sorgin belarra izenburuari buruz, Belladona, Sorgin belarra, zen landare bat, erabiltzen zutela medizinan. Medikuek eta herbolariek eta sanadoreak danak erabiltzen zituzten belarrak. Bazeuden gizon eta emakumeak beren kreentzia paganoen, sinismen paganoen aztarnak oraindikan ere gordetzen zituztenak 16. mendean, 17. mendean oraindikan gelditzen zirenak. Eta gaur egun mitologia deitzen dugun zera horretan sartzen ziren Mari edo Amari, Gaueko, hainbat eta hainbat elementu hoiengan sinisten zutenak. Eta, noski, inkisidorek eta haien kontra egin zutenak, ezta? Sorginak, ez ziren, ez dira existitzen, inoiz. Baina zergatik 16 mendean hainbeste furia, hainbeste zergatik ez dakit 12. mendean edo 14. mendean, ez 16. mendean bazen iesa, Sorginen iesa handi bat Europan zehar. Eta hemen, peninsulan, Espainiako erreinuetan, bakarrik hemen, Nafarroan, pixka bat Gipuzkoan eta Bizkaian, baina oso gutxi, Nafarroan baitza. Baina, claro, Nafarra, bazen Nafarroako konkista, eta baziren politiko errazoiak ere bai, ies hau azteko. Emakumeak arratzekainean, ala diabruen sexo egiten, zer da hori? Da inbentzio bat, arrazoiak zergatik, hori zen kaldera, eta hori idatzi dut. Gure kultura mantentzeko musika, arte, atzerkia eta literatura erabili behar dugu. Bestela, zer da kultura bat, zer da batez. Eakurri ezazu euskaraz, guregatik, zuengatik eta gure bilobengatik.